Marigesiak 4:00 bederatzi gau hotzetan, hausera gaur aurkeztera gatozen proiektuaren izena. 100 urte betetan dira, 1919an Pedro Bidaguren Garratza ezizenez ezagutzen zanak aspaldiko koplak liburutsu baten batu ebazenetik. Zer dira marigesiak? Nortzuk dira marigesiak? Marigesiak Gernikan Gabon aurreko gauetan, goizaldoko 4etan, 9 egun hotzetan errondak egiten dabezan kantariak dira, eta tradizioaren beraren izena beba da. Tradizio honek bizirik iraundau gaur arte Gernikan, eta bertan oso errotuta dago. Gaur aurkeztuko deutsuegun proiektu hau marigesien taldearen artetik sortu da, eta aparteko erronka izan da hasikera batetik. Gure proiektu honek tradizio hau batu eta batera transmitiru gura dau bere balore eta guzti. Besteak beste, Gernikarron identitatearen ikur bihurtu dalako eta gainera Andren parte hartzeko eredu modelikoa izan dalako. 1970ko hamarkadan, 3 lau ez autorten diez, bai hori hamarkadia amaitzen danien, Andrasko taldie gehitu egiten da, baina finkatu, larau eta lauriko hamarkadan finkatzen diez, Andraskoan partidazioa. Gero batez esan, zelan dekogun igez hasi zen Andrasko bat solista moduen, da aurten beraz segiteko asmoa dekon, da ikusko. Marigesiak evoluzionetan egon diez urte pilotan, Andraskoen parte hartzea, hori transizio hori be ona izan dela eta modelo txat hartzeko be leku askotan polita, nik uste dut.